Kaixo eta ongi etorriak beste aste batez hemen gaude Ur eta Lur saioarekin. Gaurkoan Iruña herrira etorri gara eta bi atal garrantzitsu izanen ditugu. Lehenbiziko atalean Kaikuk Iruñan duen industriara edo plantara joanen gara, bertan ikusiko duzue produktu desberdinak elaboratzen dituztela. Gu normalean jarria gara ikuilu desberdinetan ibiltzea, ikustea Kaikuko esnea nondik etortzen den, orain esnearen beste prozesu bat ikusiko dugu eta Kaikutik salto egingo dugu Izara, eta Izan kooperatiba de Bakunu de Navarra, Nafarroko Beiki eta Ardiki kooperatiba kokatzen da, eta gu Mikelekin honen gara, bertako gerentearekin, Zumbildarra den Mikel Petrenarekin, eta berak kooperatibaren nondik norakoak aipatuko dizkigu, eta ikusiko duzue zenbateko onurak ekartzen dizkien abeltzainei, beraien aretze eta azkenean ekoizten duten ardiki produktu edanak saltzeko laguntza emaiten badute kooperatiba honetan. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurkoan Iruñan grabatuko dugu saio osoa eta lehenbiziko geldialdia, gure atzekaldian ikusten duzuen bezala, Kaikuren industrian edo Kaikuren plantan gaude, Iruña bertan, eta nire alboan, Arantxa Arrazkin dugu, bera, Kaikuko industriako plantako kalitate eta I+D departamentuko arduraduna, eta Arantxa, hala da ez, gure atzekaldean Kaiku marka, Kaiku industria, konsumitzaileak Kaiku dastatzen duelikan, badakigu zerutik lurrera ez direla gauzak etortzen, elaboratu behar direla, ekoiztu behar direla, eta pixo bat zentratzen joateko gaurko bisitatxo honetan, zer da Kaikuko plantonetan, zer ekoizten duzu, zer elaboratzen duzu? Hemengo plantan Iruñan fabrikatzen duguna da Kaikuko produktu gehienak dira, produktu fermentatuak daude, produktu desberdinak, batzuk formatu desberdinetan erkatan eta gero beste batzuk botillatan, baina gehien bat fabrikatzen dien produktuak fermentatuak dira, jogurrak edo beste motatakoak. Orduan hemen hortan zaudete zentratuak, hortan espezializatuak, eta ez da bakarrik produktu bat ekoiztu. Zuen filosofia da ere, posil baldin bada lanpostuak sortu eta familieri eta gizarteri esku bat bota, baita ere, ez da hortarako ez dakit lan guzti hori dana, zenbat personen artean egiten duzu, edo zenbat langile zaudete bertan? Hemen Iruñako plantan lan egite, 140 bat pertsona, 3 turnotan, goizeko atxaldeko eta gabeko turnoan, baina gutxi grabera 140 pertsona. Orduan langile kopuru handia, gero ere jendeak zentratzeko pixka bat, Iruña kanpokaldean zaudete, ezakit konkretuki termino hau Berriozarko terminoa den edo Iruñakoa den edo... Ez hau da Berriozarko area bat, ez da Iruña, baizik eta Berriozar. Eta, alde batetik ongi zaudete hiri bertan, hurbil, eta akzesoa eta bertaratzeko aixa zuentzat, langileentzat, eta, kanpotik heldu garen nentzat ere, beti ere oso eskura, eta azkenen hori da ez, jendeak erlazionatzen du gure saio horretan, honetan, beti ere badakigu behietatik heldu dela esnea, baina, gero zuek mirariak egiten dituzu edo esne horrekin produktu oso gustagarriak, eta guzti hori edanak hemen egiten dituzuenak, eta ingo duguna da aprobetxatu zuek emandako aukera hau, eta barrura sartuko gara zuekin jarraitzea bisitatxoarekin. Goazen bai? Ondo da, bai. Barrura sartu aurretikan, geldialditxo bat egin dugu hemen, zertaz, gure atzekaldean ikusten dugu Kaiku eta kartel berexi bat daola, kilometro zero aipatzen duen kartela, eta kilometro zero horrek asko esaten du Kaiku markan ez, azkenean filosofi bat izateaz gain, realitate bat da eta realitate bat esanguratsua. Kilometro zero horrekin zer nahi duzu epixo bat, zer esaten du kilometro zero horrek? Egiten duguna da gure baserritaratatik esnea jaso, aldan azkarrena, eta prozesatu gure fabrika honetan. Gukea, Kaiku da, Euskal Herrian dagoen marka bakarra, jaso eta ontziratzen duen marka. Orduan, dana kilometro zero horrekin, dana egiten duzu bertan, ez? Kaikuk jendeak ja erlazionatzen du, Kaiku marka, Euskal Herrian jaso, eta bertan ontziratu. Ez du bueltak Belibarrek bere esnea beste errepide eta atkanpora joan berriz ere bueltatu eta prozesu hori laburra egitea. Eta hori ere, zer esan handia du, ez? Azkenean,
bertako lanpostuak esan duzu ere, lanpostuak hemen lanpostu desiente sortzen dituzue, eta Euskal Herri mailan baserritar asko dire, ez bakarrik lan egiten dutenak, baizik eta ingurugiroa zaintzen dutenak, baserritarraren funtzioa garrantzitsua ere da, ingurugiro mailan, eta pixka bat paraje polita hauek mantentzeko, badute bere lana eta bere meritua beraiek ere, ez? Ezatik guk ikusi behar dauna parte bada, industria da, baina atzetik dator beste parte oso garrantzitsu bat, diala gure baserritarrak eta gure... Oso ongi Arantxa, jarraituko dugu bizitarekin, goazen barura, eta ikusiko dugu beste ikuspuntua, industria, nola elaboratzen den dena. Goazen. Sartu gara industriara planta barruan, eta hemen fresko gaude, hemen egoten algara lasai, eta ikusten dugu Arantxa, atzekaldean makina bat hor duzue, eta aipatzekoa dena hori da, aurten 2016 garen urteko innovazioa hause duzu, erronka gogorra, baino martxan dagoena, ez? Urte hasieran hasi gea fabrikatzen linea berri honetan bi produktu mota, da mix referentzi bat daukeun naturala dana, beste bat marrubiarekin, eta produktu honek dauken desberdintasuna da, mueslia daukela goikaldean eta jogurra beran, eta gero barrukaldetik dauke goiara sartuta, eta hola mueslia barruan botata daukuzu aukera edozein lekutan hau jateko. Eta gainaz garbi ikusten dena, azkenean kaikusin laktosa esaten delikan produktu hau da, ez? Laktosa dauke hidrolizatuta, orduan baitare jateko da askozatze harinagoa. Eta produktu hau egiteko bere prozesua eramaten du, azkenean proiektu bat pentsatzetik ekintzetara eraman arte denbora joaten da eta dirua, ez? Zergatik hor atzekaldean ikusten duen makina bera zuentzat inbertsio handia izan du, ez? Diru irtera handia. Kasu honetan enbasadora honek inbertsio potolo bat izan da, eta gutxi gora bera milioi bat euro jarri diteu proiektu honetan. Eta zuek aikun ezarete hortan bakarrik geratzen, ez? Badakizu hau izan duela azkeneko berrikuntza, baina burutan badituzue beste zenbait gauza, ez? Proiektu berriak daude enbasadora honetan enbasatzeko, baina hortan gaude, pentsatzen ze produktu mota berri batzu lanzatu. Eta produktua egiten denetik, beti ere kaduziade bat, berme bat izaten du, eta zuen helburu hori da, alik eta gudona kontsumitzaileari iriste, ez? Orokorkitzen bat egun izaten dut olako produktuak. Desberdintasunak daude, baina gutxi gora bera hilabete bat horrela, irauten dute, hotzean. Eta laktosari gabeko produktu hau, askotan batzutan presak ibiltzen gara, eta esaten den bezala tentenpie bat ongi etortzen da, ez? Edozein momentutan, eta oin jazu gaitzakerik, ez? Bere goiaratxoarekin, bere muslerekin, da horrekin indar berrituak, ez? Eta hau, errexea da, jateko edozein lekutan lehen esan deten bezala, azkenen mueslia barrua bota, eta listo, jan. Makina honetan, gero martxan jartzen delikan makina, astean zehar antolatzen duzu, ez? Ez da, suposatzen duen produktu guztiak ez direla egunero ingo ez dara, ez? Azkenen behar da, planning bat egin produkzionean, ekoizpenean, ze salmenta diren, eta hor atzetik bada lan asko ere, ez? Azkenen ez da bakarrikan fabrikak egiten duen lana, baizik eta marketing eta komerzialadetik egiten da lanarekin, egiten dira planifikazio estimazioak, eta horren arabera fabrikatzen dugu. Baina, astero fabrikatzen nahi referentzia, zatik, merkatuan baita ere oso ondo funtzionatzen nahi da. Produktu berria da, merkatuan ezagutzera emana, eta orain falta dena da asentatzea, ez? Jendea baloratzea benetan, pena merezi izan dula, zueri esker, indako inbertsio horrei esker, konsumitzaileak badula produktu berri bat, interesgarria, osasuntxua eta aprobetxatu behar dena. Hoi da. Hemen ez gara geratzen, jarraitzen dugu beste produkzio, beste ekoizpen bat ikustera, eta bizitatxoarekin aurrera inen dugu. Beste makina baten aurrean gaude, eta badakigu zuentzako kaikun Benekol beste produktu izarra dela, ez? Azkenean jende asko badaki osasuntxo egoteko Benekol hartu behar dula, eta zuek bertan egiten duzu ere produktori, ez? Benekolak dauken propietatea da kolesterola murriztu egiten dula, eta gu dauzkeguna referentzi desberdinak. Kasu honetan orain enbasatzen nahi produktu natural bada, baina dauzkegu beste zapore batzuk merkatuan.
ikusten da benekol potetxoa, badakigu oso txikiak izaten direla, eta normalen bezala lanpostuak ematen duzue zuen, baina ez zaudete hor langile bakoitza potetxoak betetzen. Azkenean gaur egunean dana oso automatizatua dago industria, ez? Eta zue makina oso espezifikoak lan hori egiteko, ez? Makina honetan egiten duena da, ja, produktua enbasatu egiten deu, osea, automatizatuta dago, eta hemen daun langileak, linean dauden langileak egiten dutena da prozesua kontrolatu, eta produktuan autokontrolak ziurtatu, produktua ondo daola ziurtatzeko. Azkenean, persona egiten du agintea, ez? Agintea, burua, kontrola, eta makina berak egiten du lana. Orduan, langileak hemen konten daude, ez da lana ez dara gogorra esaten duen horitatik, ez? Ez, egin behar dutena da, ziurtatu dena kontrolpean dagoela. Zu kalitateko eta I+D-ko azkenean nagusi bezala, enkargatu bezala, hemen ikusten da prioritate bat dela garbitasuna, ez? Dana garbi dago. Puntu oso garrantzitsu bada kalitateko produktu bat egiteko, garbitasuna mantendu behar dela, puntu guztietan. Benekoletik beste produktu batzutara pasatuko gara orduan. Oatzen. Vale. Arantxa, hemen ikusten dugu beste linea bat, ez? Konkretuko linea honetan zer egiten duzuen? Kasu honetan egiten egana da, jogur bat dela, sin laktosa jogur bat. Lehena aipatu dugu, muslekin eta zen produktu berria, baina kasu honetan ere, jogurrak ere, sin laktosa komertzializatzen dituzu, ez? Azkenean, bada eskera handia hori ere, ez? Bai, azkenean egiten dauna da, laktosa da jogurraren azukre bat, eta egiten dauna da, laktosa hori hidrolizatu, azkenen digestio aldetiken askozat harinagoa izateko. Makina honetan, linea honetan, orantxe bertan sin laktosa jogurrak egiten, baina makina hau balioko du ere dozein jogur diferente egiteko, ez da ezberdinak, ez? Bai, kasu honetan hau produktu egiten egia, baina hemen baitaren basatzen deu kilometro zeroko produktuak, edo da beste jogur mota batzuk. Orduan, industria bertan dugu, jogurrak eta dena delakoak bertan egiteko, eta gero garrantzitsua, ez, konserbazioa, ez, jogurrak konserbatzeko leku egoki batean, bere propietateak ez galtzeko, ez? Bai, enbasatuta gero, kasu honetan hau jogurre firme bada, kamara bero baten sartzen da, hotzeko tunel batetik pasatzen da, eta gero azkenia bukatzen du hotgailu handi batean. Eta gero oso garrantzitsua da, prozesuan zehar logistikoki dauken prozesu guztian, hotza hori mantentzea bai supermerkatuetan eta bai etxeko hotgailuetan. Arantxa, ikusi dugu makina honen bukaeran gaude, atzekaldean, ikusten dugu langile bat palean produktua prestatzen, baina orain faltago zen pale hori dana salmenta puntura eramatea, ez dakit nola antolatzen duzuen hori? Egiten dauna da paletaia osatu danen, guk hemen almazen bat dauke, baina Kaikuko markako palet guztiak egiten diteunak Gasteizeko plataforma batea bialdu, eta gero Gasteizeteken egiten dauna da handikan distribuzioa. Orduan hori da, zuen politika hori da, zentralizatu eta handikan pedido osoa Gasteiztikan banatu. Arantxa, ikusi dugu, nola ibiltzen zareten Kaikun lanean, ikusi dugu 3 produktu garrantzitsuenak, produktu askoz ez gehiago ere badire, jendeak hoberena izaten du, dendan ikusi eta erosi eta probatu, eta behin probatu ezkero errepikatuko duela seguru. Produktu honak, kalitatezkoak, osasungarriak, zer gehiago, ez? Bai, esatea aukera daukezuela produktu honak diala, eta dastatzeko eta ikusteko ze produktu honak egiten ditu. Eskerrik asko Arantxa, zuen pazientziagatik, zuen aukera hau emateagatik, eta beste nozbait ere aukera duen bertara etortzeko, eskerrik asko. Zuei. Beste diotena, niri bosta xola, benetan maite dudana bapo sentitzea da. Harin bizitu, aske sentitu, egin kasuta eman posuzuk eraldazazu. Saioa bukatzeko Iruñatik Izara etorri gara, Iza Iruñatik hurbil dagoen herrixka bat, eta nor topatu hemen, Mikel Petrena Zunbildarra, badakizue, beste nozbait ere berarekin ondu gara bertan, bera Nafarroako Beiki kooperatibako gerentea dugu, eta kooperatibo hau Mikel, hemen izan pixka bat kudeatzeko behintzak bulegoak eta urte mordoska bat, ez? Bai, hau sortu zen 1988an, beraz,
28 urte, uste dut, egin ditugula, beraz aspalditxoko da, ni geroztik nago, hasieran ni ez negon. Eta bai, hau kooperatiba bat da, baserritarren etxea, baserritarren enpresa bat da, eta gure egitekoa da, baserritar hoien hazienda bildu eta komerzializatu, salmenta eta irteera eman, ez da? Hori egiten dugu. Beiki kooperatiba eta ardiki kooperatibare bada, bai. Urtean egiten ditugu 81.000 bildotx txiki eta haundi, hemen Nafarroan Ternasko erratzen den oitatik ere saio bat egiten dugu, eta denetra, 81.000 bildotxera egiten ditugu, bai. Orduan beiki eta ardiki kooperatiba, eta azkenean, abeltzaina badakigu bere helburua dela saltzea, ekoiztea badakigu ongi ekoizten dutela, baina kezka handia izaten da salmenta. Eta bazkideenak, pixko esaten dugu, lasaitasun hori badula ja, ez? Bai, nik uste baserritarrak gauza honitz egin behar izaten ditu. Gauza honitz egin behar izaten ditu, jakin behar du belardiak zaintzen, jakin behar du azinda zaintzen, eta ja, salmentare bere gain gelditzen baldin gero eta zailago daude gauzak. Gero gainera, hemen elkarrekin saltze honek, volumen handi bat mugitzea ekartzen du, eta horrek intermediarioak entzea ere. Bertzela, hor tarteko jendea beti eraman egiten du. Orduan, kooperatibaren berezko egitea hori da. Baserritarren azinda hori kopuru handi batean hartu eta hiltegietara eraman, eta azken finean haragindegiraino haragia eraman, ez da? Tartekoak kenduta eta hor tartean dagoen irabaziak gehien bat baserritarren gana, berangana joan dedila. Baserritarren etxea, baserritarren kooperatiba, ezakit bazkideak, zenbatxo bazkidea dauden bertan, nongoa diren bazkideak? Kooperatiba Nafarro osokoa da, eta momentu honetan 500 piko kide ditugu, horietatik 300 piko behiak dituztenak eta 100 gehiago arditakoak. Erran dut, Nafarroakoa dela eta horrela da, beti izan da Nafarroako kooperatiba, eta Nafarroako kooperatiban legeak agintzen zuen bezala, eta gure estatutuak erraten zuten bezala, ezin genituen gainera kideak Nafarroatik kanpora egin aurten arte. Baina lege aldatu da, eta estatutuak ere aldatu ditugu, azkeneko batzarrean, aurten martxoan egin duen batzarrean, estatutuak aldatuta bidea idekita utzi dugu Nafarroatik kanpora ere kideak egiteko. Hortan gabiltza, eta nik uste abudi izanen ditugula Gipuzko, Bizkai edo Araba alde honetatik ere bakideren batzuek. Zuek ere azkenean aipatuzu volumen egiten duzuela, eta volumenak badakigu ekartzen duela ere indarra, ez? Edo zein negoziazio prezioak finkatzeko orduan, indar gehiago beti ere, ez? Bai, gaur merkatuan bakarka ibiltzea oso zaila da, zeren eta erosten dutenak gutxi batzu dire. Eta horiek indarra daukate, eta beren aintzinean bakarka baserritar bakotxa hor bueltaka, kooperatibak nahiko lan badu, zeren eta gaur alimentazioan edo janarian mugitzen diren struktura hauek handia dire, eta horieri aintzin kaldien jartzeko eta pixko eta aurre egiteko indarra behar da bai. Gure gibelkaldean ere ikusten ditugu hemen ikuilu batzuk, nabe batzuk, ez dakit zertarako erabiltzen dituzuen edo? Hori biltzen dugu, guk astelenetan biltzen ditugu aretze txikiak. Esne behien umeak, 15 bat eguneko aretze txikiak biltzen ditugu, eta ona etortzen dira, nabe horreta etortzen dira, eta astelen arratsean hori denak loteka klasifikatzen dira, tamainoan arabera eta kalitatearen arabera. Eta aste goizean ateratzen dira horiek euren destinuetara. Normalean Ebro baila horta joaten dire, Aragoi, Kataluniako gizendegitara, zebaderoitara joaten dire. Aretze txikitan aspalditik badaukagu akordio bat EFRIFE Euskadiko frisoi elkarteak egina, eta horren batean biltzen dugu aretze txiki sail bat Gipuzkoatik eta Bizkaiatik ere, bai. Orduan, aretze txikiak, esneko behienak izaten aldirenak, gero ere aretzeak gizenduak ere biltzen dituzue? Bai, gure indarra edo gure produktu nagusia segurazki hori da, aretze gizena. Urtean 4.000 pasa egiten ditugu, aretze gizenak, urtxe 350 kilo inguru kanalian izaten duten aretzeak, gehienak Pireneikoa die, Nafarrokoak dire,
eta horiek gainera Nafarroako aretxea edo izendapen horren sortzaileak izan ginen kooperatiba mere garaian, eta izendapen horrekin saltzen ditugu gehienak, eta hemen Nafarroan saltzen dire, bai. Erderaz, Ternera de Navarra ezagutzen dena. Bai, Ternera de Navarra dalakoa, bai. Eta hor ditugu orduan abeltzainek nahi izaten dute beraientzat ahalik eta prezio egokiena, eta zuen lana, zuen borroka hortan datza, ez? Urte oso ez da berdina, sasoi desberdina badire, saiatzen zarete estabilitate bat ematen prezioan edo ez da erreza? Bai, bueno, dudik gabe merkatuak agintzen du, eta merkatuak gurire markatzen digu, ezin gara merkatutik kanpo ibili. Baina horren barrenean, seiatzen gara, baserritarrari berari, duakiola, zatirik haundina, edo aldan guztia, ezta? Eta harratzen duzu, urtearoak ja eragina baduten. Pues bai, badute eragina zeren eta aro batzutan edo garai batzutan produzio hori handigo izaten da. Adibidez, orain udaberria, udaldera, aretzeak, behiak gehiago umatzen dire. Behiak garai horretan gehiago umatzen dire, eta nola aretzeak izena ere urtea, 13 hilabetekin kentzen den, tokatzen da, urrengo pribaberako etortzen da produzio guztia, ez? Eta hor, konsumo ez da, era berean hilotzen, eta hor beti, izaten dugu urteko maldarik okerrena. Eta ezakit, zuen bazkidea, baserritarrak, izaten dituzte batzuk bietarik pixo bat bai bildotxak eta bai aretzeak eta jokatzen dute okresio delikan beste hobekio edo diversifikazioa izaten da ere edo bazkide gehienak dire, hobekia edo ardikia. Denetik badago. Adibidez, esnetan nahi denak normalean esnea izaten du. Eta guretako gelditzen die aretze txiki horiek, mamoi frisoi eta mestizoak, ez da. Aragi behiak malgutasun gehiago ematen du, eta aragi behiekin nahi dira batzuk badia, alegia. Aragi behiak utxaituztenak, baina beste batzuk badia, beste zerbait jekin, beste produzioekin uztartzen dutenak. Eta, aragitako ardiak hemen Nafarroan herriberaldea, eta hor, erronkari zaraitzu alde hortan ere, aragitako ardiekin ere bada jende honitzari dena, bai. Eta, hor batzutan, beste zerbait produzio egitzen dute baita ere. Orain behar bada, ikusentzureren bateri begiak erikizezkio batean, eta esan igual hor dut, nik etorkizuna lasaiagoa. Ezakite, bazkide izateak, ze koste izaten du, nola izaten da, buru kopuruaren arabera, nola antolatzen da dena. Bazkide izatea oso erraxa da. Bakarra behar du baserritarrak bere gogoa agertu, eta hori onera dei batekin edo ona agertuta erraxa egin liteke. Eta, bazkide berri sartzen da, ja indarrean daun gauz batean eta balore bat daukan gauz batean, ezta? Eta orduan, ezarri behar izaten du kapital soziala deitzen dioguna. Zenbatekoa, ez da gauza handia. Normalean gainera hori ordaintzen du lehenbiziko salmentakin, ezta? Jarri behar da, kota finko bat baserriko, eta 225 eurotan dagoela uste dut orain, 200 euro pasatxo, hori da kota finkoa dena berdin jarri behar dutena, eta gero behiko edo ardiko beste kantitate txiki bat jarri behar da. Beraz, kapital soziala ezartzerakoan bi bideo jedie, bat fijoa eta azindan arabera. Baina, ez die kantitate handiak ateratzen. Eta gainera, kapital hori, hasieran ezartzen den kapital hori, bat edo eritzen baldin bada, edo jubilatzen baldin bada, eta utzi behar baldin badu, uste baldin badu produzitzetik, eta beraz, kooperatiban egotzetik itzuli egiten zaio. Eta, guzti hau dana, kapital bat jarri, aretzeak edo behar dena delakoak ekarri, hau dana kudeatzeko, zuzaitugu gerente, baina ezagit zu bakarrik suposatzen dut ezaren moldatuko ez gauza guztiak egiteko, langile gehiago izanen direla, edo laguntzaileako? Bai, ekipo bat daukagu. Alegia, guk kudeatzen dugu, baserritan, gure kideen etxetan, baserritan zehazin da dagon demora bakotxean. Jakin behar dugu aretzeak noizko dauzken, zenbait dauzken, ze kalitateetakoak nolakoa dien eta bar. Gero, bildu, horiek gure beharren arabera edo salmentaren beharren arabera aretze horiek bildu behar dute, bere garaian bildu behar dute, hortako guk kooperatibak berak ez dauka kamioirik, baina kooperatibantzako lan egiten duten 4-5 kamioizale daude hemen, eta gero hilketa kontrolatu behar da, eta bar, administrazioko lanak, eta bai. Azkenean, zema gaude, uste dut, 8 gaudela kooperatibara dedikatuak. Bazkide aldetikan ere, baserritar aldetikan, estabilitate bat
lortu duzue pixo bat, edo goitzen ari da poliki-poliki, edo badakigu sektore orokorki ez dagoela ongi, usterari dela jendea, eta kopuru horiek mantentzea edo zen elkartetan bezala bazaia dela, ez? Bai, hori da. Kooperatiba goki joan da, orain dela gutxi arte, baina sektorea beki doienez, zaila da dena mantentzea. Horregatik erraten nuen, guk bide bat eginda daukagu eta hor estruktura bat martxan eta lanean dakina daukagu eta behar genduke mantendu baita ere daukagun lana. Horregatik lehen esan dizuten estatutu aldaketekin eta pixkat bidea idekita utzi dugu Gipuzko aldean eta zerbait lan egiteko baita ere. Hor ateak irekitzekin, nola ez baliatu nahiko dute auker hori, eta azkenean ikusten da lan ongi egiten duzuela, urteen poderioz ez da atzo gauen sortutako gauza bat, zuere sektorean aski kurtitua zaude, ongi ezagutzen duzu nola funtzionatzen duen dana, eta azkenean gero eda konsumitzaileak ez, bertako produktuak erostea eta eskuba botatzea da nari ez. Bai, hori da, guk kooperatiba beti argi izan dugu bertako produkzioari izen bat ematea, ospe bat ematea eta bertan saltzea egokia zela. Alde hortatik bi izendapenak, hau da Bildotzena eta Aretzeena hemendik sortu ziren, erreminta bezala, bertako produkzioa pixka valorizatzeko. Eta, bidea hori iduritzen zaigu zeren, eta kanpoko produzioekin berdintasunean edo izenik gabe agranen erratzen den haragiekin konpetitzia oso zaila da, ezta. Hortxe gabiltza, ja sare komertzial bat badaukagu, esaten den fondo komertzio bat ere badaukagu, harakin pila batek ezautzen gaituzte eta gurekin lan egiten dute, baina ez dago erreza, zeren eta azkeneko daramagun krisi ekonomiko hau dela eta abar, jendea ez dago igual postu erik onenean, diru hauniz gastatzeko eta produktu garestiak erosteko eta abar, en fin. Gurekin Mikel Petrena izan dugu, Nafarroako Beiki Tardiki Kooperatibako gerentea, eta esan duguna, azkenean saiatu gara minutu batzuetan zuei helarazten pixka bat zein den beraien filosofia, zertarako dauden, azkenean garbi dago ez, abeltzainei zueri, telebistan beste aldea zaudeten abeltzainei eskuba botatzeko, danon artean etorkizun bat lantzeko eta informazio gehiago nahi duenak, badakizue, izan hemen kokatzen da, Nafarroako kooperatiba hau, eta izan baita ere, nola ez, Nafarroako Pireneik elkartea, Frisona elkartea, Latxa elkartea, azken elkarte pilo bat kokatzen diremen bertan, aukera polita duzuen ozbait, bertara eskursio batekin, eta bide nabar, Mikelekin edo bertako beste lankideren batekin egon, eta dozein argibideen baldin moduzue, aski gustora argituak izango zarete. Eskerrak haunitz Mikel, eta segi zuen urteroko martxa, urtea pasatzen dire, eta aurrera jarraitzen duzu hori seinalona bai da. Eskerrik asko zueri, gure lan xumea hor ateratzeagatik, beti laguntzen du. Eskerrik asko eta beste bat arte. Ederki. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, ikusi duzuen bezala gaurkoan Iruña eta Iruñi herrian ibili gara, eta betiko moduan, nola ez, eskerrek eman zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.